A-beren 3. mailako azterketa, C1 mailakoa alegia, 2010ko lehenengo deialdia. Lehenengo testua. Orain minutu bat duzu lehen testuari dagozkion galderak eta erantzunak irakurtzeko. Entzun dezagun lehenengo testua lehenengo aldiz. Poeta batekin egin dugu hitzordua segidarako. Ingurua berriz ere zuri ageri zaigun egunotarako aproposena behar bada. Egun sentiaren esku izoztuak delako berea eta orain gainera lan saritua eta aste honetan jendaurrean erakustekoa delako Bilboko Arriaga antzokian. Xabier Leterekin dugu hitzordua emanaldi berezi honen atarian. Azaroko arratsaldean elurra ikusi dut bi handitz mendiaren hegal gailurretan. Txuri hartan begirada itsatsirik berriz ere negua atarian, esan diot ahots apalez nere buruari. Zer nolako unkidura elur txuriena nerabea ginenean herri galdu hartan. Begiratzen genituen bortuak, mendilerroak eta han ekialdean Nafarroa zegoela esaten ziguten. Lesaka, Baztan, Aunamendiak. Haratago Europako erresumak edo agian Errusia. Ez baigenekien noraino ailegatzen zen mundua. Baina mendilepo hurbil haietatik zetorkigula dena, hori ongi genekien gure ez jakin eskasean. Odeiak, ekaitzak, elurrak eta negua. Eta izentatzearekin eraikitzen zirela gertakizunak eguratzen aldaketak iragarri eta alabe hartuz. Gero laister, egu berria genuen atarian, eta olentzero ikazkina menditik jaisten zenean, sua eta mezua bailarara ekarriz, gure bihotzetan zilarrezko txintxarriek errepikatzen zuten zorion harrituaren doinua. Penaz begiratzen genien orduan zoritxarrekoei, eta haiengandik hurbilago ginen sentitzen, zorteak onizatearen atari epeletik usatu zituelako. Gaur, izan ginen hartatik, ia ezer eztenean geratzen, berriro txuriz jantziak ikusi ditut mendiak, ekialdeko bortuetara begiratu dut unkitua, eta barneratuenetik esnatu zait, denboraren abaraskaren pean estalia zegoen kantua. Goiko mendian elurra dago, errekaldean izotza. Eta ez doinu hau ez da poema honetan Xabierrek berak aipatzen duena, baina bai Joxan Goikotxearena eta Joxan izango du lagun bihar Arriaga antzokian eskainiko duten emanaldian. Urtea pasatxo irakurri zigun poema hau saio honetan, orduan berri zen bere liburutik, egun sentiaren esku izoztuak poema liburutik, Xabierrek berak bi handitzi begira. Urtea joan da, tartean Euskadi Literatura saria jaso du, eta seguru asko, berba asko esate izango da, baina seguru asko beretzat sariak bezain gozagarri diren jendaurreko irakurraldiak egin ditu. Urrengo hitzordua bihar du Bilboko Arriaga antzokian, iluntzeko 8:00, Bilboko udalak antolatutako literatura eta musika euskaraz ekitaldien barruan.
Entzun dezagun lehenengo testua bigarren aldiz. Poeta batekin egin dugu hitzordua segidarako. Ingurua berriz ere zuri ageri zaigun egunotarako aproposena behar bada. Egun sentiaren esku izoztuak delako berea eta orain gainera lan saritua eta aste honetan jendaurrean erakustekoa delako Bilboko Arriaga antzokian. Xabier Leterekin dugu hitzordua emanaldi berezi honen atarian. Azaroko arratsaldean elurra ikusi dut bi handitz mendiaren hegal gailurretan. Txuri hartan begirada itsatsirik berriz ere negua atarian, esan diot ahots apalez nere buruari. Zer nolako unkidura elur txuriena nerabea ginenean herri galdu hartan. Begiratzen genituen bortuak, mendilerroak eta han ekialdean Nafarroa zegoela esaten ziguten. Lesaka, Baztan, Aunamendiak. Haratago Europako erresumak edo agian Errusia. Ez baigenekien noraino ailegatzen zen mundua. Baina mendilepo hurbil haietatik zetorkigula dena, hori ongi genekien gure ez jakin eskasean. Odeiak, ekaitzak, elurrak eta negua. Eta izentatzearekin eraikitzen zirela gertakizunak eguratzen aldaketak iragarri eta alabe hartuz. Gero laister, eguberria genuen atarian, eta olentzero ikazkina menditik jaisten zenean, sua eta mezua bailarara ekarriz, gure bihotzetan zilarrezko txintxarriek errepikatzen zuten zorion harrituaren doinua. Penaz begiratzen genien orduan zoritxarrekoei, eta haiengandik hurbilago ginen sentitzen, zorteak onizatearen atari epeletik usatu zituelako. Gaur, izan ginen hartatik, ia ezer eztenean geratzen, berriro txurizkantziak ikusi ditut mendiak, ekialdeko bortuetara begiratu dut unkitua, eta barneratuenetik esnatu zait, denboraren abaraskaren pean estalia zegoen kantua. Goiko mendian elurra dago, errekaldean izotza. Eta ez doinu hau ez da poema honetan Xabierrek berak aipatzen duena, baina bai Joxan Goikotxearena eta Joxan izango du lagun bihar Arriaga antzokian eskainiko duten emanaldian. Urtea pasatxo irakurri zigun poema hau saio honetan, orduan berri zen bere liburutik, egun sentiaren esku izoztuak poema liburutik, Xabierrek berak bi handitzi begira. Urtea joan da, tartean Euskadi literatura saria jaso du, eta seguru asko, berba asko esate izango da, baina seguru asko beretzat sariak bezain gozagarri diren jendaurreko irakurraldiak egin ditu. Urrengo hitzordua bihar du Bilboko Arriaga antzokian, iluntzeko 8:00, Bilboko udalak antolatutako literatura eta musika euskaraz ekitaldien barruan. Bigarren testua. Orain minutu bat duzu bigarren testuari dagozkion galderak eta erantzunak irakurtzeko. Entzun dezagun bigarren testua lehenengo aldiz. Ez dut gogoan argi ze urtetan izan genuen interneten berri.
noiz sozializatu eta edatu zen ere enuke zehaztuko. Gurera, ate joka justu orain 10 urte etorri zela badakit. 2000 zenbakia nire helbide elektronikoaren parte baita. Interneten konzeptua gu baino gehiago zekitenek nola azaldu ziguten ere gogoan dut. Sare erraldoi bat, nahi hainbat aukera ematen zituena. Eta inbentuaren haundia eta onura begibistaratzeko konparazioa jartzen ziguten. Enziklopedia batean dena zegok, baina lineala duk. Alez-ale, zabaleran harrapatzen dik jakintza enziklopediak. Internetek sakonera dik giltzarri. Ate batek beste ate mordoa irikitzen dik. Elde herriari buruzko zerbait jakin nahi baduk, betiko aurkituko duk enziklopedian. Hainbeste biztanleko alakanteko herria. Oinetako gintza du industria oinarri. Interneten ordea, eldak eta oinetako gintzak akaso oinetakoen historiara eramango gaitu. Eta oinetakoen historiak, Bigarren Mundu Gerran Alemaniaren porrotak oinetako eskasekin zerikusia izan zutela jakitera. Eta handik Moskura igual joko dugu, eta Moskutik 1980ko Olinpiar Jokoetara. Gure adin jirakook, asko behintzat bai, nahikoa xamur harpatu genuen interneten baliagarritasunaren kako hori. Gainera, informazioa parrastan geure ganatzeaz gain, lanak jaso eta bidaltzeko balio zuen. Faxaren imperioak oso urte gutxi iraun zuen. Jada ez baitzen prezisu, ez dakin nungo dendatara joan eta handik folio batzu bidaltzea. Etxetik eta hankageldian egin ziteken dena, posta elektronikoz. Bidena bar, esan dezadan posta elektronikoa ere eskatzen dutenen aldeko zerbait bihurtu zela, egiten dugunon kontra. Eskatzailearen aurrean aitzakia gabetu egiten baizuen egilea. Alperri zen orain, bai biharko esatea, tendak itxita daude eta elurte izugarria bota du eta horrelakoak. Lana egin ala helziteken ez eskatzailearen pantailara, honek ez dutu egin zuen bere eskatzaile papera. Gure belaunaldiko askok, oraindik ere, lanerako erabiltzen dugu internet, edo nagusiki lanerako behintzat. Ez dut erabat ulertzen, aizitarterako gailu ere nola bihurtu den. Lantresnatik urruti eman nahi ditut nik ordu libreak. Facebook, Tanti eta gainerakoak arroz zaizkit. Ez zait buruan kabitzen, virtualtasunaz gehiago gozatzea errealitateaz baino. Denari argazkia atera nahia eta argazki horiek sarean erakustea eta lagunekin konpartitzea eta lagunen lagunak porkesi laguntzat hartzea eta horiek ere zaizkit buruan kabitzen. Komunera ere ordenagailuarekin joateak kabitzen ez zaitan bezala. Askok esaten du gazten joera dela. Nik esango nuke nerabena ez, adolescenteena dela. Eta adolescetetik dator, zerbaiten gabezia izatetik. Hori bai, ez dakikina nada, ni neu ez naizen adolescentea gizartearen joera berriak ulertzeko garaian. Entzun dezagun bigarren testua, bigarren aldiz. Ez dut gogoan argi ze urtetan izan genuen interneten berri. Noiz sozializatu eta edatu zen ere enuke zehaztuko. Gurera, ate joka justu orain 10 urte etorri zela badakit. 2000 zenbakia nire helbide elektronikoaren parte baita. Interneten konzeptua gu baino gehiago zekitenek nola azaldu ziguten ere gogoan dut. Sare erraldoi bat, nahi hainbat aukera ematen zituena. Eta inbentuaren haundia eta onura begibistaratzeko konparazioa jartzen ziguten. Enziklopedia batean dena zegok, baina lineala duk. Alez-ale, zabaleran harrapatzen dik jakintza enziklopediak. Internetek sakonera dik giltzarri. Ate batek beste ate mordoa irikitzen dik. Elde herriari buruzko zerbait jakin nahi baduk, betiko aurkituko duk enziklopedian. Hainbeste biztanleko alakanteko herria. Oinetako gintza du industria oinarri. Interneten ordea, eldak
eta oinetako gintzak akaso oinetakoen historiara eramango gaitu. Eta oinetakoen historiak, Bigarren Mundu Gerran Alemaniaren porrotak oinetako eskasekin zerikusia izan zutela jakitera. Eta handik Moskura igual joko dugu, eta Moskutik 1980ko Olinpiar Jokoetara. Gure adin jirakook, asko behintzat bai, nahikoa xamur harpatu genuen interneten baliagarritasunaren kako hori. Gainera, informazioa parrastan geure ganatzeaz gain, lanak jaso eta bidaltzeko balio zuen. Faxaren imperioak oso urte gutxi iraun zuen. Jada ez baitzen prezisu, ez dakin nungo dendatara joan eta handik folio batzu bidaltzea. Etxetik eta hankageldian egin ziteken dena, posta elektronikoz. Bidena bar, esan dezadan posta elektroniko ere eskatzen dutenen aldeko zerbait bihurtu zela, egiten dugunon kontra. Eskatzailearen aurrean aitzakia gabetu egiten baizuen egilea. Alperri zen orain, bai biharko esatea, tendak itxita daude eta elurte izugarria bota du eta horrelakoak. Lana egin ala hel ziteken ez eskatzailearen pantailara, honek ez dutu egin zuen bere eskatzaile papera. Gure belaunaldiko askok, oraindik ere, lanerako erabiltzen dugu internet, edo nagusiki lanerako behintzat. Ez dut erabat ulertzen, aizitarterako gailu ere nola bihurtu den. Lantresnatik urruti eman nahi ditunik ordu libreak. Facebook, Tanti eta gainerakoak arroz zaizkit. Ez zait buruan kabitzen, virtualtasunaz gehiago gozatzea errealitateaz baino. Denari argazkia atera nahia eta argazki horiek sarean erakustea eta lagunekin konpartitzea eta lagunak porkesi laguntzat hartzea eta horiek ere zaizki buruan kabitzen. Komunera ere ordenagailuarekin joatea kabitzen etzaitan bezala. Askok esaten du gazten joera dela. Nik esango nuke nerabena ez, adolescenteena dela. Eta adolesceretik dator, zerbaiten gabezia izatetik. Hori bai, ez dakikina nada, ni neu ez naizen adolescentea gizartearen joera berriak ulertzeko garaian. Hirugarren testua. Ondoren, minutu bat duzu hirugarren testuari dagozkion galderak eta erantzunak irakurtzeko. Entzun dezagun hirugarren testua lehenengo aldiz. Joseba Barandiaran, egunon. Kaixo, egunon. Askotan hitz egiten da herritarren artean soldatei buruz, zenbateko azkenean esaten espaldin bada ere, soldatak alderatu behar ditugu orain. Hori da gaur galdetu nahi dizuguna, Joseba. Europako Batasuneko langileen irabaziak bata bestearen ondoan jarri dituzte adekok eta IES negozio eskolek. Zerrendaren goi mailan Erresuma Batuko langileak daude. Euskal Herriko langileengandik oso urrun. Bai, gaur egun persona baten bizi baldintzak munduan ezerk baldintzatzen baldin badu da bere jaioterriak, ez da? Eta hori, egia izan liteke Euskal Herrian bertan, ez? Ikusi besterik ez dago iparraldean gutxieneko soldata 1000 euroz gorakoa dela, eta hegoaldean aldiz 600 euro doi direla, ez? Baina, hau lertzeko zergatik ematen diren horrelako ezberdintasunak, esango genuke gizarte bateko ekonomian ondasun esportagarriak eta
eta ez esportagarriak ekoizten direla, ezta? Eta esportagarrietan sendoa izateak, bizi maila eta soldatak igo egiten ditu oro har, eta ondasun ez esportagarriak ere orduan garestitu egiten dira. Hau da, taxi bat hartzea, askoz garestikoa izan liteke, Nueva York batean edo Londres batean, ez dakit, tuteran baino, ez? Beraz, makina erraminta, softwarea, erregai fosilak, edo zer saltzen dugula ere, horrek nazioarteko merkatuan saltzen denean, aberatsago izango garela esan nahi du. Erresuma Batuak badakigu nagusiki zer saltzen duen ingelesa, oso aktibo sendoa, eta munduan onarpena handia duena, eta bestalde Europako finantzagune nagusia da, ez? Lan merkatuko arauak eta langileen mugikortasunak, batez besteko horiek gerturatu egin beharko lituzkete, baina jakina da, lan merkatuko arauak ez dirala berdinak toki guztietan, eta langileen mugikortasuna ere berdina dela, ez da, gutako zenbat jungo litzateke orain Bulgariara, baita geure soldata laukoiztuko baligute ere, ez? Eta gero, egia da soldatetan ere ez direla personentzat garrantzitsuak diren gauza guztiak sartzen, ezta? Datu horiek zergak barne dira, hau da, ordaindu beharreko zergak kendu gabe, zerga horien truke jasotzen ditugun, esate baterako osasungintza zerbitzuak ez daude hor sartuta, ez da klima, hizkuntza, gizarte sarea edo gizarte baldintzak ere, eta beste datu garrantzitsu bat, ezkutuko ekonomia, zenbait ekonomietan askoz, ekonomia informala edo, askoz handiagoa delako beste toki batzuetan baino, ez? Joseba Barandiaran, bihar arte. Bihar arte, bai. Entzun dezagun, 3. testua, 2. aldiz. Joseba Barandiaran, egunon. Kaixo, egunon. Askotan hitz egiten da herritarren artean soldatei buruz, zenbateko azkenean esaten espaldin bada ere, soldatak alderatu behar ditugu orain, hori da gaur galdetu nahi dizuguna, Joseba. Europako Batasuneko langileen irabaziak bata bestearen ondoan jarri dituzte, adekok eta IES negozio eskolek. Zerrendaren goi mailan Erresuma Batuko langileak daude. Euskal Herriko langileen gandik oso urrun. Bai, gaur egun persona baten bizi baldintzak munduan ezerk baldintzatzen baldin badu da bere jaioterriak, ez da? Eta hori, egia izan liteke Euskal Herrian bertan, ez? Ikusi besterik ez dago, iparraldean gutxieneko soldata 1.000 euroz gorakoa dela, eta hegoaldean aldiz, 600 euro doi direla, ez? Baina, hau lertzeko, zergatik ematen diren horrelako ezberdintasunak, esango genuke, gizarte bateko ekonomian ondasun esportagarriak eta ez esportagarriak ekoizten direla, ez da? Eta esportagarrietan sendoa izateak, bizi maila eta soldatak igo egiten ditu oro har, eta ondasun ez esportagarriak ere orduan garestitu egiten dira. Hau da, taxi bat hartzea, askoz garestikoa izan liteke, Nueva York batean edo Londres batean, ez dakit, tuteran baino, ez? Beraz, makina erraminta, softwarea, erregai fosilak, edo zer saltzen dugula ere, horrek nazioarteko merkatuan saltzen denean, aberatsago izango garela esan nahi du. Erresuma Batuak badakigu nagusiki zer saltzen duen ingelesa, oso aktibo sendoa, eta munduan onarpena handia duena, eta bestalde Europako finantzagune nagusia da, ez? Lan merkatuko arauak eta langileen mugikortasunak, batez besteko horiek gerturatu egin beharko lituzkete, baina jakina da, lan merkatuko arauak ez dirala berdinak toki guztietan, eta langileen mugikortasuna ere berdina dela, ez da? Gutako zenbat jungo litzateke orain Bulgariara, baita geure soldata laukoiztuko baligute ere, ez? Eta gero, egia da soldatetan ere ez direla personentzat garrantzitsuak diren gauza guztiak sartzen, ezta? Datu horiek zergak barne dira, hau da, ordaindu beharreko zergak kendu gabe, zerga horien truke jasotzen ditugun, esate baterako osasungintza zerbitzuak ez daude hor sartuta, ez da klima, hizkuntza, gizarte sarea edo gizarte baldintzak ere, eta beste datu garrantzitsu bat, ezkutuko ekonomia, zenbait ekonomietan askoz, ekonomia informala edo, askoz handiagoa delako beste toki batzuetan baino, ez? Joseba Barandiaran, bihar arte. Bihar arte, bai. Entzumen proba amaitu da.